Kaixo, jarraian azalduko diran hiru bideo hauetan, ekuazio sistemak askatzeko hiru metodo erraz azalduko ditugu. Lehenengo metodoa izango da ordezkaketa metodoa. Ordezkaketa metodoaren urratsak adibide batekin ikusiko ditugu, adibidez hau. Daukagu x keni berdin 6 eta 3x gehi 2 berdin 13. Orduan, lehenengo urratsa eman behar deguna da ez ezagun bat bakantzea ekuazio batetik. Edo hemendik, hori guk erabakiko dugu. Eta zein aldagai bakandu, hori ere guk erabakiko dugu. Izan daiteke x edo y. Komeni zaigu bakantzea erresa izango dena bakantzen. Kasu honetan aukeratuko dugu lehenengo ekuazioa eta x. Hau oso erraz bakanduko degulako. Orduan, bakantzeko, minusi pasako dugu bestaldera eta gelditzen da 6 gehi. Bigarren urratsean, ez ezagun horren balioa, hau da 6x gehi, ordezkatuko dugu beste ekuazioan. Hau da, xen lekun jarriko dugu 6 gehi. Eta honela geldituko zaigu. Hemen xen lekun jarri dugu 6 gehi. Eta orduan, zer lortu dugu horrekin? Orain daukagu ekuazio bat, baina ez ezagun bakar batekin. Hurrengo urratsa izango da lortu dugun ekuazio hau ebaztea. Eta horretarako jongo gea parentesia kentzen, hemen geldituko zaigu 3 bider 6, 18. 3 biderri, 3i, eta bestea dagoen bezala. Orain elkartuko ditugu iren terminoak, geldituko da 5i, 18 pasako dugu bestaldera, geldituko zaigu -5, eta azkenian 5 biderkatzen dagoenez iri, pasako da bestaldera zatitzen. Eta emaitza izango da -1. Hurrengo urratsa, aldagai bat kalkulatu dugu, orain falta zaigu bestea. Egiten dena da, lortu den balioa, lehenengo pausoan bakandu dugun espresioan ordezkatzen dugu. Hau da, espresio honetan, iren lekun jarriko dugu -1. Modu honetara. Eta orduan, x lortuko dugu, xen balioa da 5. Baina lortu dugu, genuen helburua. Sistemaren soluzioa izango da x berdin 5 balioa eta y berdin -1. Orain baieztapena egingo bagenu bi ekuazio hauetan ikusiko dugu betetzen dela.